Argazki horretan ikusten zaitugu abade jantzita. Mesabarria, orduan ohitura esanez, zeu herrian emon zen duen etxanon. Herrian, etxanon. Da gero, ba, Mesabarria emon da izate zen, ba, destinua. Nora zein herritara abade joan, da niri, ba, hain zubertez egokitu jatan, ba, hause, Izaburuaga. Gaur egongo, zure Andrea, gizagurukoa da, bai. Eta gizagurun zeu abade zagozela, zeurekin jaunartzea inoan. Bai, lehenengo urtean. Ni 24 urtea zetorri nintzen ona, hementxe dauka da 24 urte, ze hau abade egin barrenaz. Da, urrengo udabarrian, hemen ba, jaunartze egiteko, ba, egozan lau neskatxiki. 6-7 urtekoak, lau bakarrik. Da, neskatxiki aretako bat, izan zen, ba, gero, urtea joan, urtea etorri, ba, neure andragai, eta Andrea izango zena. Bai. Orduan Don Javier izango zen berori. Orduan ni hemen Don Javier nintzen da ontxebe baten batek eta bate baino gehiagok berorika berba egiten dauzte. Bueno, argi dago orduan Elizak sekulako indarra ukala eta herri txikitan gehiago. Hemen ikusten da, ba, motiko gazte bat zelan bai, baina sotan azkantzi da, eta ba, autoridade handi baten ordezkaritzen ekarren, da konturatzen nintzen, ba, joño, hemen indarra handi bat daukanik, da baneukan. Orduan, ba, kontzientzi osoz, ba, dedikau nintzen, larregi, nabarmenei izan bari, ba, autoridade hori erabiltzen, ba, jendeagaz, konfiantzat, ta, zabaldu, ta, pixka kontzientzia gazkatu, eta horretan, da, orduko, ba, mugida politiko eta sozial guztia, ba, parte hartzen, eta bar. Damen abadetxe handi bat zegoen, orain iztago, nik horrexen falta, baina nik beti hori ikusten dut, hortxe zegoen atea, da, aurrean dekoan, ba, orain dagoen, palmondo hori hortxe zegoen, atetik urten, da, eta palmondo hori izan, ba, zelan bait, ni nintzen besteen konfesorea, eta hori izan, ni beragaz konfesatzen nintzen, eta nire ibilerak horrek dakiz. Ez ez dutzea zaparte, nik uste, gauza batzuk aldatzen beha alegindu zen dela. Bai, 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 duda barik. Ezaten da orduan, ba, ditaduran, ba, ditadura politikoa eta handia, eta soziala eta gura dozun guztia, baina batez be ditadura morala zen handiena. Da, ba, konfesatzen ziren gauza, ba, batzu ziren, ba, nahiko delikoak eta nik, ba, no son importancia, es bueno, va, oh, ondoa, ondoa, entzun dut, es que se explico, es que bai baina, es ondoa, ondoa, ondoa. Holanda, pixka zabaldu, ez da, zabaldu. Mi herritarra gain oso hartu gune, direktua, da, normala eta lagunkoia, eta izan eban, da, batzutan, ba, egoera orokorraga zenfrenteko, bai, da, jakina, ba, zer moizetan, ba, espektazio bat egoten zen, da, ba, herrian bertan, da, hau, alboko herri datik, eta lekeitiotik, eta, ba, zorten ziren, nire zer moizetan, entzutera. Da orduan, ba, mesaden poran, ba, ohitura zan, ba, dirua batzea, da niretzako hori ospatzen ari ginen sakramentua gazo kontra esan, ba, baina gauza zabarra hori, zakarra horik, eta gauza mundanua hori ez dago, hau ezin da beste modu batera egin da, ba, jentea, ba, bai egin da, baina holantxe, da zer egin ez dugu beste modu batera egiten da, ba, eritxi eskautu dugu, da, ba, hemen batzen dan dirua, hemen dik aparte, hilean behin, zorro daten, bakutsak gura dagoena, botaten badu, da ez besti neurrien, ba, zehetik ez, eta gehienago nartu behen. Ni genean esaten inpernurik ez daula. Ez. Inpernu badago, esaten utzen, baina utzik. Da beteri badago, zuetariko inoaz ez da beteko. Egon tranquil. Lehenengo destino esan dugu, gizaguru izan zela. Da hemendik, kilometro gitxira dagoen, Amoroto, bigarren herria. Amoroto, bai. Alde horretan, mendiaz beste aldera. Ni lehenengoz kartzelara, plaza honetatik, da eskontza bat izan zen herrian, da plaza hau ba, bete-bete-beterik eguan. Da nik eskontza hori amaitu, da lizkizuna amaitu, da jentea plazan bargazkiak eta hori, eta ba, ondo dotore eleante jantzita, ba, torre zen polizikotxe bat horreguan, eta nik Elizatik urtetan nahuela, etorri jatzen zen, ba, delduzten besotik. Jente guztiaren aurrean, herri guztiaren aurrean, da orduan ba, nik pausu bat atzean zegin eban, da esan utzen, et, geldi, zuek ezin duzue Elizan sartu, gotzainaren baimen barik. Eta ganera esan utzen, ba, zuen nik eskontza bat egin dut, da eskontza hau erregistratu egin behar dut, ze bestela ez dago eskontza balio. Ez, hori bueltan egin, baina bueltan noiz, honek eskondu dira, honek agiri bat behar dabe eskondu, eta dauzela, hor, luzatu, da jentia begira eta holan gelditu zen, da, niretzate hori, neuretzat oso gogorra izan zen, herriaren aurrean, atxilotu eta eroan izatea. Hori lehenengo zea izan zen, gero Zamorako kartzelan urte moduan izendun. Bai.
gero beste ekitaldi batean luzeagoa hori. Bai. Eta guzti horren ostean, bai Gizaburun da bai Amoroton, etxez etxe ibili zinen, bueno, ba bisitak egiten eta bai, 6 urte eta erdi eta orduan ba 10-11 urtegaz itxi nituena, ba 18-19 urtegaz aurkitu nituen hemen. Orduantxe bai. Aurkitu zendun, ja neskatila koskor eginda, bai. Zure gaurko Andrea eta bai. Urte batzu lehenago jaunartzea eman zuntzena. Ba, bai, bai. 10-11 urtegaz gelditu zen, da bueltan etorri nintzenerako, bai, neska handia egin da, egon, ba, 18 bat urte edo, 17-18, eta ba, gero ba, urte bat edo bi edo hiru aurrera joan ziren, da hemen ibiltzen nintzen, ibueltaka, abadea enintzen, ni handik urte betera sekulartu nintzen, eneban abadetzarik ba, jarduten, ba, nire Andrea gogi bat urte duko zela, ba, bueno, hori histori hori oin hemen ezin ez hasi kontetan, luzea, ba, beharko litzake. Apurtzio mapai, ba, bai, eta orduan, ba, adinean be, ba, diferentzia handia, eta nian herrian, baren gurasuak eta danak eta eurak, eta nire euren abadea izan dagoan nintzen da, ba, hemen inguru guztian, ba, izan zan da, herrian bertan, ba, joño, herriko neska bategaz, batzuntza Don Javier da herriko, herriko neska bategaz da, ba, nire gehiago eta malau bat, ama bosturten euk esan da, herri guztia zan, ba, nire asko nifezeuta eguan, eta pixka bat hori harrigarria izan zen albistea, ez da, ba, bueno, da, holango hartu mon horretan, ba, ni kontura dintzen, behin ikusin eman, ba, nire Andrea danak, izango zenak, da, holan karteri ataratzen dezta gizar, da, ikusin zen, ba, semaforo gorriaren errekorte bat, karteran, joño. Da, ganera, errekorte hori nahiko horitua eta nahiko koloreti joan abe, bazan. Horrek esan gure eban, ba, areke denbora, desente, eroiala ba, karteran da, joño, da zelan da, bai, zita, daulan daro zu hor karteran da, bai, bai, ze asko guztu ziatan da, ez da, izan baina da, joño, gauza bat guztetia, ez da bat gordeta errekorte bat horre guti, da, ba. Dorrentxoa zenitzen, neure burueri bentzen, ia, hemen honek gorde, hori gordeteko motiboa, beste zeo zerbe, egon leiken, gabar, da, ba. Hortik hazin nintzen neure pentsamentu egiten da, bera Bilbo mibilten zan, da, nire Bilbo no egiten da, egun baten, ba, zu hartu kafetxu bat hemen Gizaburun nola, bueno, azte barru ez egin iztu kafetxu bat hartzen. Ah, bai, edartu. Antxe egin gendu lehenengo itzordu bat, eta ba, bueno, aurrera segin jende zuta, atorren aztean be bai, ba, bai gure bozu, bai nahi bozu, eta ba, nahi pozik. Da, apur bat, bat tardau gendun, da, erabai gendun, Gizaburuko jaietan, ofizialki, bertzotan etorre ginen Lopategi eta biok, izan ginen etortako, eta ba, esan du, bueno, egun horretan, Oibarko Amabergiñaren egunean Gizaburuko bigarren egunean, ba, antxe egingo dugu zaioan, da, nire Lopategi izan da, bueno, hemen txe, ofizializatu behar dugu, gure hartu muna. Badaro aguz, laro gehian eskondu ginen San Pedro bezperan, da, badira, urte batzuk, alaba bebaduko hau, eta ba... Hori izan da zuen eskontzaren frutua, ba. Miren alaba. Ja, abizen bakarrik ez, bertzolaritzat, eta ba, beste gauza askotan, ba, nire, ez nire moduan, baina bere gara, ba, izen bat eta orain, ba, ni, baina izen handia badago, eta ba, alde horretatik, ba, jarrepena badago, alde guztietatik, eta ba, oso pozik. Hemen gago zenok, zue bai, ni badakit goizetan jaiteko nekez, nagi eta kostata. Zelangoa da, Miren? Ba, Miren, oin etxetik alde egin deban txori bat. Orain ez da etxean bizi, ja. Zer zango zu, ba, ba, ala bakarra eta ba, guretzako, ba, hasi da, munduan da honik honena eta ba, da ba, etxean ba, matraka batzu egiten dugu, baina ba, zelakoa da, ba, neko zehatza... Zer dauka, aitaren antza handiagoa, ala amarena? Nik uste dut aitaren hori, aitaren plaza, grina hori ba, badaukala, da amarena be baukiko dau. Plazan ezka benetakoa da, eta gero beste gauz askoa bai, baina ba, hori xe, gero alaba bakarra.